Vale, egun ondan hori, bon dia, Oskar. Niri suertatu zat, kasu honetan, aktivismoari buruz kokapentsu bat etxea, edo gaur, jardunaldi hauetan aktivismoaz zergaitik hitz egingo dugun azaltzea, bai? Baina, aukera hau aprobetxatu nahiko nuke aktivismoaz gain, militantziaz edo voluntariotaz ere hitz egiteko, bai? Eta, gai hauen inguruan, topagunean azken aldian eman ditugun zenbait hausnarketa zuekin partekatzeko. Dena den nik ez dute mikroa gehi akaparatuko, gero datozenak askoz interesgarriak direlako, bai? Izan ere, ni agian ez nahi zinor hemen militantziaz, aktivismoaz edo lan voluntarioaz zuei ezer azaltzeko, seguruenik zuek ere alakoetan ibili izan zaretelako zuen bizitzetan momenturen batean, batzuetan militanteago edo intentsitate handiago, eta beste batzuetan aktivistago edo lan voluntarioan, bai? Izan ere, nork ez du hemen Euskararen aldeko ekintzaren bat antolatu, ekintzaren batean parte hartu, ekintzaren batean lagundu bere bizitzako momenturen batean, ez? Aurrez aipatu bezala, hiru termino ezberdinen arteko bereizketa egin dugunez, nola ulertzen ditugun terminoak edo zelan bereizten ditugun ere labur-labur azaltzea gustatuko litzaidake, bai? Topaguneko lankide den Mikel Lozaitak, bere Euskararen aldeko aktivismoaren etnografia bat lanean, termino hauen bereizketa bat jaso zuen, bai? Militantzia nolabait konpromiso altuagoarekin lotzen zen, edo lotura handiagoarekin lotzen zen. Eta voluntariotza, arazo sozial baten alde, edo sektore bati laguntzeko egiten den lan, edo ekintza sozialen multzo bezala deskribatzen zuen. Aktivismoa ordea, voluntariozatik hurbilago kokatzen dugu, baina, terminoa bera ere, modernoagoa dela esan genezak, ez? Gaurkotuagoa, eta lan puntuala harina edo likidoagoa definitzeko erabiltzen duguna, baina bereizketa lan voluntariotik bereizketa handirik edo lan voluntariotik hurbilago kokatu genezake. Konpromisoaren ardatzean beraz, mutur banatan koka genitzake militantzia alde batean, eta bestean voluntariotza edo aktivismoa, bai? Voluntariotzak eta aktivismoak ekarpen puntualagoa dakar berekin, bakoitzaren gogoaren baitakoa, eta agian ez den hain jarraia edo ez duen hain beste lotzen, bai? Topagunearen eta Euskaltzaren topagunearen, Euskaltzaren mugimenduaren, Euskalgintzaren eta bestelako gintza guztietan, guztiak izan dira beharrezkoak, eta, konpromiso maila ezberdinetako jende guztiaren ekarpena oso presente egun eta oso beharrezkoa izan da beti, ez? Topagunea bera duela 25 urte sortu zen, ordurako dagoeneko Euskal Elkarte batzuk sortuak zeuden, eta elkarteok ere orduko militanteek sortu zituzten. Baina bide horretan, eta ordutik gaur daño, militante hauen lanetako bat izan da nolabait aktibazioa sustatzea, bai? Euskaltzalei, Euskararen aldeko jardueretan, aktibatzeko aukerak eskaintzea. Gaur ere, helburu berdinak lortzeko jarraitzen dugu bidean topagunean, eta baita Euskalgintzako beste zenbait eragiletan ere. Zorionez, sektorea neurri batean profesionalizatzea lortu badugu ere, eta horrek nolabait lana neurri batean erraztu eta baldintzako betzen lagundu badigu ere, oraindik badaude militanteak eta ezinbestekoak izaten jarraitzen dute, Euskararen erabileran gaiteko, Euskalduntzean urratsak emateko edo hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko egitasmoak antolatu, sustatu eta kudeatzeko. Bai? Egitasmo hauetako askok badute helburu gisa aktibazioa. Zeharkako helburu gisa, norbanakoei aktivismorako aukerak eskaintzea. Eta Euskaraldia jar genezake adibide gisa, denok dakigu Euskaraldia hizkuntza ohiturak aldatzeko ariketa bat dela, baina txostena irakurtzen badugu, helburuetan bertan jasotzen da, bai, hizkuntza ohituren inertziak astindu eta herritarrek euskara gehiago erabiltzeko urratsak ematea, baina baita ere, tokian tokiko euskalgintza aktibatzea eta lankidetzan aritzea. Beraz, aurrez aipatu bezala, aktibazioa badago gure egitasmo askotan, helburu gisa, ez? Eta Euskaraldia jarri dugu adibidea bezala, baina
badaude bestelako adibideak ere. Martxoan ospatu gen 23. korrika, azaroan auzitegetatik etorritako oldarraldiaren aurrean 70.000 pertsona mobilizatzea lortu genuen Bilbon, 8.000 mintzalagun daude Euskal Herrian, horietatik 1.500 inguru bidelagunak dira. Beraz, guk antolatzen ditugun egitasmo desberdinetan, euskaltzalei aktibaziorako aukerak eskaintza eta aktivismoa sustatzea, bada nolabait helburua, ez? Eta guzti hauek beharrezkoak dira. Beharrezkoa militantzia, baina beharrezkoa baita ere, Itzaldi bat bere bizitzako momentu jakin batean, ekarpen puntuala egin nahi duen pertsona horren ekarpena, bai? Beraz, orain arte, aktibazioa landu badu, edo aktivismoa landu badu, eta voluntarioen presentzia handia izan bada, eta gure egitekoan presentzia handia badauka, zergaitik ekarri dugu gaurkoan aktivismoa berriz topaldira, edo zergaitik ekarri dugu berriz lehen lerrora. Ba, bueno, zoritxarrez edo zorionez, euskalgintza eta euskaltzalen mugimendua ez direlako oasi bat munduan, ez? Asko aldatu direlako ekarpenak egiteko moduak, asko aldatu den bezala gizartea, eta asko entzuten dugulako, dagoeneko ez dagoela 24 militanterik, gizartea eta parte hartzeko modua likidoa bat direla, eta, bueno, konstiente gara denok gure eskaintza ere moldatu behar dugula, eta bueno, jende gehiagoren gana heltzeko modu berriak behar ditugula. Baditugu honek gurean eragina duela erakusten diguten zantzuak ere, mugimendu zabala gara, militantez, aktivistaz eta voluntarioz osatua, baina bakoitzetik gehiago behar ditugula uste dut nabarmena dela. Baditugu erronkak erreleboarekin, baditugu erronkak jendea ilusionatzearekin, baditugu erronkak lan molde eta ereduekin, eta badugu gai hauen inguruan nolabait zer pentsatua, ez? Eta bagabiltza berriz ere, edo orain ere, bagabiltza horretan eta gaurkoa horren adibide. Orain ere bagara eta izan bagara, bueno, eredu guzti hauetako jendearen ekarpenagatik izan delako, bai militante bai aktivistenagaitik, baina izaten jarraitu nahi badugu, argi daukagulako eredua birpentsatu behar dugula, eta militante gehiago, eta aktivista gehiago, eta voluntario gehiago behar ditugula. Orduan, ba bueno, iratik aipatu bezala, aurreko urtean prozesu ederra bizi izan genuen topagunean, oso aberasgarria izan zen batera jauzi prozesua, inguruko jendearekin eta hain hurbil ez daudenekin partekatu genuen ibilbide hori, eta bueno, hor nolabait ikusi genduen ateak zabaltzen baditugu laukerak jende berriak gure ganatzeko, modu desberdinetan, bakoitzak bere almenekin eta gogoarekin, baina bueno, guk zabalpen ariketa bat egiten badugu laukera nolabait jende berria erakartzeko, ez? Orduan, bueno, belarriak eta begiak oso zabalik izan behar ditugu, ba bueno, pertsona hauei galdetzeko lehenengoa nola parte hartu nahi duten gure mugimenduan, nolakoa behar duen izan gure mugimenduak beraiek gurekin bideu partekatzeko, eta beraz daukaguna zaindu beharra daukagu, eta hori oso argi daukagu, baina norbenako berriak aktibatu nahi baditugu, argi dugu molde berriak ere proposatu behar ditugula mugimendu gisa. Orain arte konbentzitu ez ditugunak konbentzitzeko edo aktibatzeko, diskurtso berriak eta proposamen berriak pentsatu behar ditugu, eta hori oso nabarmena da. Gizartearen segmentu desberdinak ulertzen ahalegindu behar gara, eta egiten ditugun proposamenak, segmentu bakoitzaren nahi, gogo eta beharrei lotuak egon behar dira jende hori nolabait aktibatzeko, bai? Eta orduan, ahalegin berezia egin behar dugu, euskalgintza osatzen duten euskaltzaleak, baina oraindik euskalgintzan ez daudenak edo ez dakitenak euskalgintzan egongo direla, horiei ere nolabait entzun eta beraiek ulertu, ate berriak jo eta beraiei zer proposatu behar diegun ikusteko, bai? Topagunean horretan gabiltza, gaurkoa da horren erakusgarri, mugimenduko kide izateko eredu eta modu berriak pentsatzeari ekin diogu, eta mugimendua zabaltzera goaz, bai? Komunikazio modu berriak, parte hartzeko aukera berriak, puntualak, azkarrak, proposatu behar ditu, ahalik eta norbanako gehien mugiarazteko. Baina, bueno, aktivistak behar ditu eta aktibazioa behar dugu, gugara hurbiltzeko moduak eskaini behar dizkiegu, baina hemen gaudenok ikusita, mugimendu likido hori eutziko duen solio hori gabe, zaila izango dugu aktivismoa kudeatzea,
eta aktivismoak erakartzea. Beraz, orain artekoari ere utzi behar diogu, eta nola ez, aktivista horiekin ere lan egin beharko dugu, etorkizun batean beraiek ere nolabait militanteago izan daitezen eta ekintzetan parte hartu beharrean ekintzak antolatzera urratsa eman dezaten, ez? Baina, bueno, oso beharrezkoa da gaur hemen bildu garen lana baita profesionalena, militanteena, azken finean gu izango garilako aktibazio hori sustatuko dutenak. Eta beste barik, topagunetik esan, gu hausnarketa horretan urratsak ematera goazela, zabaltze ariketa hori egitera goazela, hemen zaudeton guztiok horren berri izango duzuela eta seguru bidan elkartuko garela. Eta, guzti hauek eta beste horren beste beharko ditugula amestutako mugimendu hori lortzeko, ez? Gaurkoan agian ez dugu errezeta magikorik eskainiko, hori ere guztion artean osatu beharko dugulako, baina, errezeta hori fintzen hastea edo, ze osagai behar dituen argitzen hastea izango da gaurko helburua. Eta horretarako ekarri dugu, esate baterako, Plataforma Perlaileguako Oskar. Katalunian aktibismoak kudeatzeko beste modu batzuk dituztelako, eta berak aurkeztuko digu jarraian, beraiek ere beraien eredua, edo, ea gutxienez, zer iradokitzen digun, eta ea gurean ere zer ikasi dezakegun beraien eredutik. Beraz, eskerrik asko, eta hori.